Handia, handia egin du Pau Etxanizek hementxe, Baire Surmarneko kanalean. Euskal Herriko kirolariek Parisen lortzen duten lehen domina eskuratu du. Brontzea, kabat eslalomean. Emozioz betetako proba izan da. Finale erdietan ozta-ozta sailkatu da. Izan ere, 12 piraguistek egiten zuten aurrera eta Etxaniz 12. Izan da. Finalean, jetxiera egiten lehen piraguista izan da. Ez zuen aurkarien erreferentziarik. Beraz, ohikoa duen bezala, arriskatu egin du. Jetxiera perfektua egin du. Hala esan digu Xabi Etxaniz, bere entrenatzaile eta aitak. Estetikoki, teknikoki, fisikoki, ikusgarria izan da, nola kudeatu duen piragua. Eta azkenean, lehen tokia lortu du. Ondoren, hurrengo parte hartzaileak ateratzea falta zen. Baina, bik bakarrik lortu dute Etxanizen denbora gainditzea. Eta hala, brontzea kolkoratu du. Amaieran, pozik abitu ezin da zegoen. Eta esan duenez, amestutakoa lortu du.